Eta Garigoiz, hirugarren galdera, irudikatu zeu zaudela instituzioetan, adibidez hemen atzean Eusko Jaurlaritzan dagoen bulego hauetan, lehen sektorean hartzen diren politikan, lehen lantalde, erabakiak hartzen dituen lantalde horietan. Hemen Eusko Jaurlaritzan edo adibidez Gipuzkoako Foru Aldundian, zure kasuan. Zein izango zen lehen sektorearekiko aurrera emango zenituen lehen ideiak eta bereziki Abelgorrien gizentze eta okelaren inguruan hartu beharreko lirateken erabakita. Zeintzuk izango ziren? Bueno, egoera interesantea. Uste eta orokorren instituzioa astekotain ikasi beharra daukera sektoreko erakundak errespetatzen. Hoi aurreneko puntue. Eta iruditzen zait arduro jarri ezkero ez dakit ita lortuko nuke, baina uste eta bai objektibo bezala hori eukiko nukela. Bestalde batetik, iruditzen zait politika batzuk aldatu beharra darela, eta bakoitze bere eskumena dituela Eusko Jaurlaritza da, diputazioa da. Eta iruditzen zait, hori baina iten dena baina hori egin beharko litzakela. Alde batetik, hemen atzen daugune etxe handi honta etorrita, badakit ez dela erresa, baina iruditzen zait asko hitzatzen den elikadura kateen legea eta azkenen errespetuzko elkarlan batean dadin zen arten ekoizle txikinetik hasi, aragita horien kasuan pasteroa produzitzen nahi denetik abituta konsumitzaik erosten duen arte, nik uste egiten dena baino zorroztasun gehiokin funtzionatu beharko litzekela eta gaur bertan daukun bilera dirudinez hortako da, distribuzioekin eta hort hartzen daren operadorekin eta. Baina lehenengo sektoren orokorren pasatzen da, abusoa dene eta ez dira errespetatzen ekoizlea eta irabazi behar duen prezioa. Eta iruditzen zait hor Eusko Jaurlaritzatik hori baino gogorrago egin beharko litzekela. Eta gero badago joera bat bukatzen ez dana, proiektu handitan zentralizatzeko dena. Eta nik uste eta akats badala. Oso txikia Euskal Herrian badakio, baina hemengo txikin, gure txikitasunen handi dien proiektu bultzatzen die dana zentralizatzeko eta iruditzen eta akats badala. Zatik gero, historiak eakutsi dio eta ez daukoen dela egun urtea joan beharrik. Azkeneko hamarkada pare bat begiratzen nahikoa du. Horrek azkenen, naiz eta teorizazioan egutzen dituen gauza positibok, dana eskutik egitea, oferta zentralizatzea eta holako zenbait gauza, edo eta berdintzait gestio zentru bakar bat eta haundi eta, ez nahi sartu bortik horrego kalifikazio eta nabarremen gatu da nire iritzi eta iruditzen zait berdin, azkenen diela akatxeak behin da berriz errepikatzen dienak eta iruditzen zait hor baneko saietuko nintzekela hoi aldatzen. Eta diputazioa eta junda, iruditzen zait gerturatze bat behar dela. Dauzku esparru diferentetan lan egiten duen teknikare pila bat sektorea nola baite erabateko elkarrekintza, elkarreragiletzan planteatu ulertu beharko lueken instituzioa beharko lueke eta teknikari beharko lueke. Igual zait, ean ez da esango arrazoi horrekin jaiki behar dila egunero, baina behintzat burun ibili beharko luekela sektorea laguntzeko egon behar duela, ez sektorea jipoitzeko. Empatia gehiago igual. Bai, empatia, laguntza, lehen aipatzen duna, badare gauza asko inpulsaturik etortzen ezkiunak, igual zait, azten Europatik, ministeritzatik ez da gizar gizar, eta gero horren egokitzapen hain behar da honeako ez. Baina bakoitzei bueltatxe bat ematen dionen, aguantatu ezin egiten da aurre eman behar nahi. Eta ordu nik uste etor, ez diteula komisario politiko behar, laguntzaile behar diteula, eta gertuko instituzio die. Osea ez gaizketan Europa komisioetaz edo ez da gizartaz, Foru Aldundik die. Eta uste etor, badau egiteko, badau ordena jartzeko, eta hortik aparte, noski, aurrekontu orokorra importantea da, bai erakundekiko, eta ez dakit, iruditzen zait azken urtetan txikikeri askoko, nola ez da esan gerra, baina arazok sortzen nahi diela, eta ez dauku egoera txikikeritan denbora galtzeko. Eta jobere nik uste alde bat utzi behar diela, alderdekerik bezalaxe. Orduan, nik uste egin beharra daula, nio gogoan hitzeko ez dakit lortuko nuke nitea. Alegin du bintzat, ez? Baina, nik uste tiro kortik joan beharko likela, beste gauzatzen hartan. Eskerrik asko Garigoitz. Giri motei.